Haupa, aspaldiko, bueno, ia 2005 aurrek urte baino bidan, eta bueno, gaurre ja zera eguerdosti da, atzo tarainun artien 15 litro bota deuz, aurretiko indalazte bi 70 litro bota zeuzen hemen, baina asteburu honetako eurizak arte eta ziku egon da, oso ziku egon da, hainbeste euri botarren. Eta bueno, atzo egiz esan, bat tope nuen, baina eskatxu bat. Eta gaur, bueno, esperantza handirik ez dut eukin. Baina urkizetara etorri naz, esan biot atzokoa be urkizetan egon zala, ez hemen, baina urkizetan. Eta, bueno, aikor, oso pozik. Ez diez oso handizek, baina, bueno, eta gero txikitsuek beba dauz. Txikitsuek, hemen geratuko dizenak. Hemen beba dau. Eta hemen bebai. Egiz esan, lehenengo honek ikusi goaz, eta horregatik ja berton bera itxi goaz, eta dut eukin bideo egiteko asmori be. Baina, bueno, tire. Eta, ez, hau harrizera, askotan. Bueno, pozik, ia, zeu zer gehiago dauen. Bueno, eta asko, 180 gramu, lau dauz, bueno, ez oso handizek, eta gero zoritzarre zapaldu don bat. Baina, bueno, danak urkizetan. Eta hori bai, gero txibatak, hau arrotarizek, nahiko txun. Gure txien, egiz esan, oso gusture jaten doguz. Hauzkorra die, txikitxue die, kostan da batzutan, baina, bueno, baina gozoak. Eta ikusiko dugu, urrengo gunetan. 170, bueno, hor dantzan dabil. Eta gertatzen dena da, eurize ez dela asko, ia datorren asterako eidakar zeuzer, astion, parkatu, eidakar zeuzer. Bueno, ikusiko dugu. Venga ba, ondo izan.